zein zan zuek ume zinetela, segalari bat esan zeikena, ze estilo hona dauden gizon honek, edo zein zen estilo honeko segalari? Bueno, orduan, hola, estilo ikuspuntutik, estilo utxetik behiratuta, iraduzta izango guen, garai hartan, lehen esan deunatik. Gero, nik uste, iraduzta oso zehari kompletoa zala, igual, maratoirako etzula balio. Eta asteasun jaiua izateak eta asteasun beraiek pentsatu zin todoterreno zala. Eta horrekin, jende batzuk mindute egoteituan, Eleuterio Tapia zana, naiz asteasuko izan, Pascualtxo, zate ziren, honek oantik elnestik ezer demostratu bi ordun iturriotzen, 10 txapela irabazizkik, bibelarren metro asko pagatzesik, hor bai, jaiua degeta, eta Eleuterio Tapia ere, iraduzta bezin jaiua edo dotoregu esango nikek Eleuterio Tapia zana zala. Zea hola hartu puntian eta igual justu UAS hola bi ordutarako eta areke apustua jokatu zian, polipasoi orduta erdiin da jokatu zizkien. Eta hola dotorenetako bat, hobena esango nikek Eleuterio Tapia zana izan zala. Eta gio iraduzta, gure garaian oitxek, Eleuterio ia pixat guk pasatzen adinagatik eta guk gehiago iraduzta ikusten nolagoz, baina nik Eleuterio gehiore ikusten zago, eta aurretik gene bai, eta dotore zian, askoz dotore guan, oso bisila guan, oso puro nerviosatean oitak guan, eite zitunak, eta hoi. Eta nazioarteko txapelketatan ze ikasi zen duen? Zein zan berri, zein zan gauza gatola? Bueno, nazioarteko zehortan, hemen guk iraupenean, fondoa edo ordu erdiat, ordu bete, o bi ordu, eta han berriz etetuk 100 metro eragitzen, orduan, hain dituk esplosibok, guk saiakera asko, eta nik ere saiakera asko, eta aldatu, no? Azkenen, zerta entrenatzean, aldatu eta eokitu utzejutek, baina guri askotan minutu eta erdi, 2 minutu, o 3 minutu azpiko lan horietan, kosta ikizaiok rimoat zartu, eta haie beharrez kriston mutilak, mutila hundik, eta ez gu bezala argaldutako, baizu basarriko sustar raundik egin da, behira jarrita baina geho haiek, hatta erori dituen, braustaik beren zeukaten guztia 3 minutu ematzen gu berriz, bukatuta ez den ereik eman, abiadura hori, potentzialidade hori desarrollatzeko, utxunea eta hori, hoxe, nik bixati ikasi nuna edo, ni egia esan hemen ikusi dizkian, eta geho zuitzan izanen 2005an, konklusio hori. Arta gu ere eokitu esoz, beraiek haine, izan ginezkela, baina hortako, hai bezala jarri eta, hoxe. Eta segaldetik berriz? Bueno, horrek ere hemen sistema bat zeok, eta, gu ere pixka bat junginuan, nobedade pixat, harin, eta prueba ezberdin eginez, gauz txiki batzuk aldatzen bakerten aluze xeua, gero anguloakin, eta segun ze belarreta, eta gero belarra mostutzeko erak, eta bilatu ginizkin guk ere, azkenen ikerketa propio esaten dana, prueba egin, hemen belarra uzeok, prueba gaula inberdio, zega gaula jarriko jo, eta ordu jungi joan. Eta gero behiekin eta beraiek dauzkaten zega beste mehen luzeo hiek, eta hemen askotan kriston retxazu baino, hoiek nik probatu nizin, egia esan zuitza junitzaren gainez, zega hoiekin atea nioen, eta azkenen adaptatu ikendek, eta ni akordatzen hau, hemen entrenatzen ginebiltzala, Euskal Herriko txapelketa jokatu behar nian, da entrenatzu batzutan hoi amatenian, eta Pascualtxo zatenean, zea puto jartuta nua etorri izone horrek iztek, belarri ebak ikota. Nola zei bixeden da, geho hain ginen, mekabin dios, enin uste eta hartzai jo horri tamaina eta azkenen, harin, eta geho zuitza hemengo zega, eta hango zega jarrita eman izkien, dudan hori zeateak oten da azkenen, hori ebakinean, hango zeakin, eta nik laugarren inean. Zatorpila bat, joan oizetek, zatorpila bat tokatzen mazak, azkenen segundotan sartzen dek, eta
Eta hoxe, bueno, orduan nik lehi, hango irabazi dut gaina tanda berdina izan ginoen, eta oso segundo gutxi intzean, orduan nik han segia eskeoz, aire irabazteko hemen ere jende gehiago, eta ni posibletan ikustenean. Baina lehen esan dauna, azkenen oso baldintza konkretuk eman behar dugu, eta zelai naiz partzela berdinak behin ez ditu izaten, berdintxu bai, baina berdin ezatik hemen sator, eta nik alatukotxean, satorpilea bat, eta belarran azben da, jonen zea amusten dek, eta zea hoi egia, segundo bi galtzeko ez dik ezarra behar, orduan, hoxe. Ez erreztakin bati, nola esplikako zen duke, segapikatzea zer dan, eta ze importantzi dauden? Sega azkenen kutsillo bezala, kutsillo gobena da dotoren egiko, baina amutza baldin badazti bat eta hori zorroztu inberdek, eta landu inberdek, esku hartu berdek, eta sega pikatzea ere berdina, sega pika leno dana mailuz izateguan, eta hori oso lan kualifikatua, oso kualifikatua gainaz, ez? Pazientzia eukiren da pultsu euki bertzen, eta horretzen eozine balio izaten, sega zorrozten ere ez, baina segapikan jende jailua bauan, oan ja oso gutxi, jardun ez dala du, baina hori oso, lehen esan duna, baserri munduan egiten zalagoz horreztik inork ikerketa egin, baina netzat hori oso, ingenieritza titulo dun zenbait balore, o handiu ematen txonik zeapik, ze garai hartan mendibalarren eta nola eagitze ziren belarrak eta nola elikatze ziren ganaduk eta orduan. Eta zeapika hori netzat oso kualifikatu gauan. Eta gaur makinak inda egiten dek, eta makinak egiteko ere jakinduri pixka behar dek, baina lehen eskuzik ezan hori netzat oso lan kualifikatu da. Sega pikatzea esan dugu, eta sega zorroztea ere importantea, ezta? Baita, hori hartzen bat jendek esaten dugun basarri mundu, ni atxonak edo atxak zea zorrozte ziren belarpixete baitzen, baina ne honei uste ziren, ez da ezer ere ez nina bagitzen. Zorroztea, zean trukoik handinetakoa zega zorroztea. Eta batek zorroztu eta sega amustu gaue mantentzea, beste hori oso nola zaten da, truko handia dek, sega beti izateguan, lehen izateguan, erabat amustu, baina lehenago atxona zarraketa ziren, erabat amustu tokonez hasi, zea zorrozten, arek templea galduik, ondo hori izen garaian, txukun mantendu zea eta arrastu berriz zailo egin da, berriz, ondo zio, guandi, ondo zio eta segita. Ebagitzez duen garaian gaitu, arreiak gutxi itxezio. Altzairu bat, templea eta hori, basarri mundu lehentzeon, ikasketa hori, jakinduri hori, nola galdu dan. Eta oso inor gutxik horren ingurun itzeiten dara, ez dala itzeiten da, nahi, etortze zaitenen oportunidea, eta nik zuheri eskertzea izatea hau, haber batzuk entzuteuen, eta nola baloratzen, ez, baina nik balore handio ematen ziot. Sega pikatzen nahi genez, sega pikauta batez ere zorroztea, nolako apustu luzetan bihurduko apustu bat, oso importante izan ez da? Bai, horre sega pikatzen ere hor truko asko zeok eta azkenen sega pikatzeanen da sega metu inberdek, findu inberdek, mehetzen danen pikadura zetzaiok pikatu dan hori, eta horrek ebagitzen di belarra eta hori ikendek bihundu ikendek. Baina, paskoltxok eta bazien, eta hori paskoltxok zaten eleuterio tapi hortan oso maizu hondiak, hortako bizioan, eta soinua gotzez aparte oso azkarra sega mundun, eta mailu bagin,
bi pikatu aldi eman, eta hiru eta mailoan txain jarri, da txain, xoabe, eta pixadatzea, eta azkene juten dek zimeldu belarra bezala, pikadura zimeldu eta gogortu. Eta hoi Paskualtxo nahi intzieken, behin baino gehiagotan, eta Elbetori Tapia nik ez nien ezautu, gal justu ja gaixo zeon, min biziekin, eta gertatu guan gaina eskazua. Iraila, nik 88ko iraila 11an, jokatu nien apustua, eta handik ondoingo igan den 17 hiluan, Elbetori, orduan gaixo zeon, eta ez zien izan juteik ere apustu, orduan, nik bere pika eta ez zuen ja gauza. Orduan, Paskualtxoak asko laundu ziaken eta hori. Baina hor truko asko zaude, pikatu, nola pikatu, o azkar, da, biun atea, gaina kiskurtzea hoikek, eta kiskur horik etxarra izaten dek, horrek ez dik, beho prinka botatzen dik, eta horrek frenua dek, eta orduan, behar dik oso berdinea, eta zimela, eta orduan, da, zain dulen esan duna, zorrozaileek ere hor papera ondu jezegoan. Baten, zenbait denbora ezbein aldatzen du sega? Bueno, normalean apustun 7 sega, 2 ordutarako 7, ordu beteko 4 sega, hori zete, orduan. 7 sega berez ez dugu, bazpan eamateo, bat ematik kerten hau zaino, o harrin joekela, o burnin joekela, eta orduan, zulo bat ite baldima zaio, kendu itxendek, eta orduan, bazpan eamateo. Normalen, 2 orduan, 5-6 segakin ondo, zorrozaile hona, eta orduan, beti normalen 20 bat golpetikan zorroztu itxendek, zorrozteailea ematen dek, eta zorroztu itxendik, eta orduan, nola rotazeion, normalen 3 sega rotazeion ibiltzeik, eta orduan, ikusten dek, ni bestia hartzei, beste bazio eusara gertatu, eta rotazeio izetek 3 segakin, zorroztaile, eta hor, 20 bat, golpe, segun, mendibelarren da. Bibelarren baldin ba, 25, 26, bueno, hori pixat, hola. Zuk, zure ume garaien aitzera zen ikusita, emakume segalarik bat zen? Bueno, nik gure auzon, ni baino 10 bat urte zarraua, baina, ni 10 urte nikoen, are 20 urte, 17 urte, ni esan neska, nik ikusi, eta nire arreoaren ni baino zarraua, eta hoiek, eta nik batez ere gure auzokoa, Angelita, arek eozein gizone baino bela gehiago baitzezian, basarren. Nik emakumeek ikusi xit, segan asko, nire amak ere, oandi bizide, nire ama eta amak ezate, nik jaio nitzan bezpean segan jarruntzala, eta orduan, emakume basarren, gaur hori ere ematen dik, oain askotan, emakume segan, eta garai baten emakume basarren segan, ala beharrez, behartuta, lanak eta etxeko zagateatzeko, emakume basarren segan itxezuenak, eta ondo itxezuenak asko zela. Beste gauz bada plaza atetzen etzian. Gaur plazan dabiltzanak aini hobek, gara ertan askoz gehiago ibiltzeuan da, baituan. Eta zizatezin hola oso teknika autoreko, nolako gizatezin emakumaik? Ozein, hortako jailua danak, azkenen lehen gizonetan bezala, oso jailok, segan, azkenen, etxeko izatetik, bere izadera, gaztetatik gaztegoan, lehen esan deuna, lanen bai mutileak eta bai neskak txiki-txiki lanen ikesi behar izatezan, eta ez hau zuritu, gaur hau, eta geoxion hoi, eta biharua, eta bestia hau, eta horrek egiten dik, orduan, netzat hori dek aberastasuna, eta hori denak altzen ez da, eta mateikoain plaza ateatzen da hori dela, eta horre meritua zeuka, baina garai baten plaza atea gabe, etxeko bizimu aurre ateatzen zema lan egin ezanaz. Bizkat apustu gaien esatiko, apustu inbertzaneko belazea nola aukeratzen zen edo ze izaten zen hori? Gutxi gora era, azkenen iturriotz, adiez, iturriotze fama handia, historikoa dek. Oso apustu historiko bi ordukok iturriotzen. Era ezberdineta, eta geho Hernan izala, eta oando haingo futbolzelaia, karo hain kenduta zio, oando haingo futbolzelaia zana, etxe bizitza zaudek, ando haingo futbolzelaian ere sega apustu gotzeian, Hernanen, oi hartzunen, orduan,
bazeuden karakteristika batzuk, larraitzen, bazeuden, karakteristikak eta horiek aukeratzen ziren, bestelako behar baldin mazan, landu itezan. Iturriotza adibidez, mundu guztiak nahi izetezuna zen, futbolen Bilboko kanpo jola katedrala ez bezala, sega mundun Iturriotz, katedrala, hori hola beti... Naiz eta mendibelarra izan. Bai. Hori izetezan bixiat neurgailua edo, hori izan. Eta apustu haundik garrantzitsukola hor neurtzea izetezan. Nik entzun da dauket, ez dakit Iturriotzen ingurun zen hori ez dago gogo, baina apusten horretik baten batzuk trampa egitezula baita, burnizko gozak bota. Bai, oharrik, bai, adibidez, irauzte jokatu hori apustua, burnik sartu ziren, baina barilak zelaien sartu, eta haigu jotzu gonen, zea dana txikitu jogon. Baina, ua intzunak egin zian, udaberrino apustu egin da, zehon, Santa Luzi eunen egin ginen, 87 eta orduan gau, batzuk, bazekien, ze arrisku zehon, aurretik bat zegoen marka batzuk, eta Iturriozko marka, eta beti hor gelditzen dituk, ez, rekorrak, azkenen egiten dituk, rekorretaz, eta orduan, bazeuden baten batzuk, bazeukatenak, bildora, hauzio, ibali gertatu, eta egin ziena hartu, eta burnik sartu. Hori ez gertatzeko. Eta inuan, arriskatu intzian, eta junuan bazara, eta normalean, apustuko zenba neurri, eta bazara guztetuk, segak probatu, segak jarri, eta hola. Eta gertatu guan, abuztuan azkeneko igande jokatu bertzen, eta gira duztak intzian, usteun atzeatu. Eta aste arten, jokatu behar genuen abuztun azkeneko igandean aurroko aste arte jongo ginen segak probatzea. Eta bastarrak, segak jarrita zauden, seinalizatuta, zein izango zian, apustuako, eta ana eginala, segak probatzen eginala, eta orduako burun aspaldetik golako arrisku egon zitekela, eta gainaz de hecho, nire atxasen hori hila zeu, baina egia hile bete bat lehenagotik gauta egun zelaia zaitzen zauden. Baina, aurretik egin da, zeon arzilua. Zeon, udaberrina eta burnik sartu zikien, holako barila, kanterako, altzairuzko barila batzu, eta nik segatan atxikitu, Eta gero gertatu guan, bi gauz gertatu guan, batetik irauztak usteun atzeatu intzula, gaixotasuna edo gertatu zitzaielako eta hori, eta gero gure talde handia ginoan, eta beraiek ere bai, eta detetorek Bartzelonatik zeurozko espazun atzeatu, zaila izango guan, iristea, zatik hemen etzion, Donostiko ondartzan udaletxe zekola detetore bat, detetor de metales edo plaian, eta, ez zehatzeko, baina arekin ez zuen oso ondo iken, ez zuen, eta Bartzelonatik ekarri behar izan guen, eta gau, 15 tartea hori aprobetxatu guan, gestio egin beharra zauden, nuntzeon, eta nola, eta bi detetore ekarri, alkilatuta eta inituan burnik atera. Dandanak ez zion atera, baina eunda piko burni atera joan, eunda argazki bat ere bai, hor, argolako burni barilek, lurren sartu eta holako bat, lurretik gora, eta nik lau boste hotzik zehon ikun nik segak puskatu neskin. Eta argazki nun baitxe, baizkidetxen argazki horiek. Eta sartu zen, rekorra ez hauzteko, baina gertatu guan detektor de metales horiek harre, eta inituan, ebakitzeko, jokatu behar genuen ze horiek, zinta jarri, eta detektoreri, eta markatu zen, markatzen zen, eta belarra iriki, eta baina dandana zailadek, 10.000 metro karratuko zelai batetan, eta hoiz izan nuen, eta harrik ere bai, eta oihartzunen harrik bota izan duzkie, eta beti zelaiak hori izaten dik, espada aire librentzeok, eta putadak beti jotek. Eta kirolari batek, zure kasu nolako apustu handi baten aurren, azkeneko honek nola bizi izaten ditu? Tensioa. Baina egia esan nik
gero leheno atxasanak esan dakua, arek esan tezian, apustu gure raza hontan inork estik pintatu eta estek eta ez du gehiatea behar da. Egiluzi jokatu nion garaian, bea apustu zaleuan, besteenak ikusten etxeko etzian nahiarek, normala bezala, nik ere baino goito konprenditzie eta orduan garai hartan neone ala neolakoz eta zula zeita zeta. Eta Bizkaitarra apustu irazita dudan gelditu isili gelditu etzien ezer ere esan. Da gero auzokoa urrungo urte jokatu nionen, da ikusi zian bi kasotan berdin emantzala, entrenamentu gobeina baino lan hobe egiten itula plazan eta urrungo eunen are kotxeik etzian eta nerekin ni lanea urrungo goizen, naiz apustu irazi, lanea betiko zera eta nerekin kotxen sartuta bila ona etorri joan eta bire zentzien, joder. Difentez, plazan hasitez, balioek, hortago. Oin kontuatu nok, leheno enin uste baino, difente, ez utatik. Eta hoi, beti tensio hori, azkeneko azten, da gaina ziraustan apustuko, ikaragarri zeon jokun eta inguru guztia ikustu zertzen, baino, neuk orduan, neukan ilusioa, lehen esan detena, beti gangora nire indar guztin jabe nioan, eta ustez ondo kontrolatzen nun zebat ere, da, zea hori, tensio hori bai, baina goguakin jokatzeko eta ordua aileatzeko eta akoratzen hau, beda ion pasatu nizkien azkereko bile bete Paskualtxokin, han telefono egitetzen hor, eta erabat aizlatuta nire mundun egia esan, eta nahi oso ondo itzien arek. Eta justu joan irailean 11 jokatu ginen, eta atzeatu intzulakoz, eta beda igo festak, koruko izetetukan, eta festak, eta Paskualtxo plazan ondo bizien, da handikan 500 metroko basarri batea jo nion loitea, mango zira loitea, eta azkeneko 4-5 han iniskien lo. Eta ni akoratzen nola goizeko bostetan jekin itzan, eta 11etan apustu daitu horri atzen, da goizen bostetan jeki, eta ebaldeia deola, goizen eharra, goizen euna zeata. Haudek, irua eta gouak torri, eta gozaldu, eta tensio hori, baino, neurtzeko zeakit, goi gola bizitzit. Orduan gaine izan nuan, pixka bat, oira usta, hain onna, da onna, eta jendia, eta azkara zala, eta ni berriz mantzua fondo gehiago, azkara, eta beti izatezien hasierako aurnego koadrotan arek pentajateako ziela, ikaragarria eta sobratzen belarrak nik tente harreta tapatu ingo zila, eta esaera asko egoteik joan orduan, eta nire horren guztik jabe nioan, eta horrek alde inda akoratzen hau, iturriotzen txistu bat, eta bea nire aurren behian, da ni hartzen parez pare, eta txistu bat, eta aurreneko maila bilo batea, da, Paskualtxo, lasai mote, horri zeik ezai azeita, korrika gora jun, maila hartzeta, ekarri, eta ari baino bi kolpe, bi harrengo mailan nik aurretik handa, hauen dio, ez da. Lasai, Manuel ez diola bi ordu ez diola, ekarri, ekarri, nik eta nola aurreneko kuadro bukatzeako ia maila erdiak kendu nioken, eta haren nahi bintaja kendu, ilusioa, gozeua, nahi orduan, orduan nik makina nitxekoan, impresionante, eta gaina nik buru orduan neukan, beti izan hola buruz bat fuerte izan hau buruz, eta orduan handikan aurrea kontroli, beldurrik. Baina dala pixkatatzen godu, hilabetuzuk atzen godu, eta Paskualtxokin eguneroko lana, eguneroko entrenamentua, egunero ikastezana, ze izatezan, nola izan zara hori, prozesuri? Normalean, azten 3 entrenamentu, 4 entrenamentu batzutan baina, hola, segako izate joan, beste izate fisikoa, omendia, orduan asko mendia, gimnasioa gero hasi ginoan bizkat garai hartan ez zuen, horako zeiken ere, nik gimnasia asko iten nina, etxean basarren, ariketa ezberdinak eta mendia, eta orduan, Paskualtxokin izaten, jatordu, eta gero segako zeak, eta hoiek, eta haren esan dago, eta gero nien itxunakin, eta oso, harek liburu handi batuan, harek mundu handi bat zegoan, mutxeian bizi ituzalako 20 urtetan, eta eleterio esanakin, eta mundu handi bat zegoan, segan, arrekazutzen, iripro batan, eta jende asko gine, eta oso iriki egoan, eta orduan neik ere asko eakutzi ziren, asko. Eta gero apustu bertan, botillero bezala jazun, oen bai eta oinez, eta hola...
Bai, beak ritmoa eta gero asko hitz egiten, zuen isildura egiten eta animatu egiten, entretenitua egiten, eta oain txointza bitu dugu nola ideken, gertu bai! Da, behiratu jo gara ikustaldek, harik ez gola, ibegoto, eta beti lan psikologiko ere asko egiten, eta netzat baliagarri nik oso estimu ondin eukieten persona. Zuk dituzuna apustu desberdinen artean gorrena zein izango zen, zure ibilbideako? Olaza asteri jokatutako bi akustuk, gorrenak oik. Lehen esan duna, bi kirol mota sartzen dielagoz, eta horiek estra bat ematen dielagoz. Eta noiz ikasten da gehiago, apustu irabazitakon ala galdutakon? Bueno, hor bitatik pixka bat, irabazitakon dana onna eta politia izaten dek, eta niri ere hori gertatu zaeken, Olaza astin kontra jokatu eta galdu inean, baino segan jokatutago, eta gero 92an bi apustu inizken. Bat, aburuzai jokatu nion, hoi hartzun guai, ari 150 kilo, eta gero Agirre Zabalai jokatu nion ondorenen, eta hor, bi apustu inizken, hilabete eta erdi barrun, eta hor kontuetu nioan, pixka bat Agirre Zabalan kontra apustua, egin beharretzen apustu egin genula. Zatik, bi ordu lehen esan dauna, eta aurkitze ginoan nola baite limite igabe bezala, eta ni gaine aizkoran ere ezibizio egiten, eta pixka jo nioan, eta aburuzan kontra jokatu, eta uste baino askoz lan hobea, 150 kilo eman eskoken, eta zazpireun da, behatzireun da, izemak endun izan asko endun nioken, eta han orduan gainea belarra astu nagoan, euri egintzian gauen, eta oso ondo, gero Agirre Zabalai agustuan azkenen larraitzea jokatzeko, eta gero larraitzea junitzanen, ez nion ondo. Eta nik kontuetu nion, eta baizkoaltxoge bai, akoratzen da, 10 agustuko euna, prueba general bat egiteko, eta goizen jekin nitzanen, ez neon bestetako bezalako sasoirik ez negoan, eta entrenamentu nahiko ona, baino nahiko fortzatuta. Eta geho egiten dek, hoi lehengo zeak dituk, eta, hoi rekuperatuko jo, baino larraitzea jo nion apustua, eta nola esaten da, jandakon gozeik ez daukan bezala lanea, da asko sufritu, nola apustu batetan, nire bizitzan sufrituetek egena, Agirre Zabalai jokatu nien apustu hortan, justu galdu inean, apustu hori. Eta jendeak pentsatu ziren, da oan digan ez oso jende asko zeo, bapaino gehiago, tongo inula, da ez nien tongo in. Baizik, pasai nioan, eta hile bete eta erdi leno aburuzai jokatzeko oso ondo, eta geho hori luzatu inean, atarten aizkorako izibizioak, eta pixkati nio zabartu, pentsatzen, limitei gabe dana jango nitula, o dana irabazio nitula, eta ez hor kontuetu nioan, hor apustu galtze horrek begik iriki ziren beste modu batetara gestionatzen ikizioen, nola, da, nik ere limite bat nitula, eta ezintzala da, bi hilebeteen puntxa neon, eta gainetik ezibizio gehiten aizkoran, eta batea, eta bezea, eta gorputza desgaste batetan. Neukala, eta hori xeak utzi ziren. Orduan tarteka apustu bat galtzeak min emateaz aparte, eta batzutan mintzen garaien kontuatzek analizitza baldin bada, ostras, hemen, dana estek, hori gertatu zen. Baina bestelako unek izaten zen, izan bat, bitxapela irazituna, konta guztez. Hori 2004an izan nuen, Europako lehiaketak metron, eta, tokatu zeion, almitzai tokatu zeion, segurako zelaigune hortan, seguratik zelain eta segama juteaneko errepide eskubi hortan zelai hortan antolatu ziren, eta hor bi lehiaketa hau zeuden, bat sega motzak esaten zeiona, metro azpiko sega behartzana eta bestean libre, eta orduan goizean jokatu ginen sega motzakin, eta izen batek parte hartu genuen, mordo batek hartu ginen, hemen Euskal Herriko jende mordo batek, eta Europako batzuk ere baituan, ez asko, baina baituan, eta hor,
nahi tokatu zen irabaztea, gaina uste zala San Juan euna, eo bezpea, horako zeura festa gituen. Eta orduan hoi, sega motzaken eo ardi jokatu, eta nahi tokatu zen irabaztea, txapela. Eta geho arratzalden, sega haundikin, libreekin, berriz beste 1 metroko saioa, eta bazkaldu, eta atzalden berriz ginen, eta berriz irabazi. Eta anedota hoitxedek, egun baten, bitxapel irabazi, juna segan. Gauza asko gertatu daitezke, irabaztea zaila izatea, baino apustu asko edo txapelketa asko galdutzen dira 4-5 minutu hietan. Agoratu Gipuzkoako segalari txapelketaren finala zuzenean kontatzen ari garela, atari irratian, asteasutik. Bueno, eta ia bukatzeko, esango izut izen batzuk, segalari izen batzuk, edo segamunduen ibidenak, eta zure iritzi eman, edo ze esperientzia izan duzu behiekin, nola ikusten duzun, edo Polipaso. Bueno, Polipaso gizon handi bat, oso fuertea, indartsua, eta, bueno, azkenen kirolari handi bat, bea ezautu zuenak, nik ia sartuta ezautu nien, baino, esate mando bate baino indar gehiago zu, esate esaera, esate ziren, areke segan apustua galdu intzien iturriotzen, eta jende asko eta zeok benenatu intzuela, benenatu esateko era asko zeudek, orduako ari eman zizkiela errekuperanteko vitamina, gertatzen nahi persona animaliare berdina dek, irile ere, lertutzean garaian, eroritzen dek, eta hua ere, botaka eta intzula, eta lertua zintzuela, hain handiko eta indarzua zana, ikararrizko belarako jende ikus, enten intzeunak, beste gaitzen orokorrean, hua benenatu intzuela, eta hua gehiago zala, baina, orduan, hola iz baten esateko animalia handi bat, personan barron, bai aizkoan eta segan lan handi gintzituna. Aburuza? Aburuza, atia eta semea ez da. Bueno, bietaz, nik atia ez nien ezautu, eskoeltxaroi zanain jokatu zion apustua, eta segari bisi on bat, eta semea ineo jokatu nien, segari on bat baita ere, segalari ona, nik ustez, jarraipena falta izan zitzaiola, eta akaso jarraipen falta horren barruan zeuru asko 2 ordutako fondoa etzula. Ibal ordu beten gehiago zala, landu izan bazun gehiago, segari hon bat. Mitxilena? Nik hemen harrapatuten segalarik honena. Askok irazusta ezaten du, eta egia da, 10 txapela eta ditula, baina nahi lanik handina eman dizitena, nire rekorroziot, 2 apustu jokatu nituen, eta beti berdinena eta lanik handina, eta nire masimo ematea, eraman nauna, Mitxelena. Eleutere Tapia? Sega munduko adituenetako, jakintxuenetakoa, eta elektrikoa, doktorea bezine elektrikoa. Horre lan motxera ordu bete edo, inkluso 3 ordu laurden edo. Bueno, eta okeztie segalarik, baina, harria? Bueno, harria ere segan ibilitako da, behin baino gehiagotan bai, apustu jokatutako die, así que harria, Mendizabal, etxe beste, gizon handi bat, aizkolari handi bat, eta kirolari handi bat. Eta ze, harreman izan zuzurekin, behintzat bigarren apustu hartako argazketan botillero bezala gartzen da, launtzaile bezala? Bai, aizkolako launtzaile bezala, bere jakinduriagatik, eta ematen duen zea guztiegatikan euki genuen, eta egia esan, asko aportatu, asko eakutziena, eta gizon interesante bat. Mindegia? Mindegia, nire ustete, aizkolaritza mundun kompletoena. Bai, lan luze motz, denetan, gehien dakiena, eta maixurik handiena, eta trebena. Ola sagasti? Hola sagazte pixka bat jungo nitzake Polipason ingurura berriz ere, megizon handi bat, indartsu bat, mando ez da dezango, baina erdi mando bai, eta lan askotan, harri jasotzen, segan, aizkoran, pentatoloian, gizon handi bat kompleto izan dana. Eskerrik asko. Zueri.